Kaixo, zer moduz? Duela aste batzuk ere entzun genuen Ertzainak taldearen diskonetako oso kantu ezagun bat. Baina, aste honetan helduko diogu batez ere abesti hori. Izan ere, Unax burumakur harrapatu dugu eta horrek eramango gaitu Ertzainaken diskonetara. Baina garaziri ere haze festa egin dioten. Abestiak ezagutu nahi dituzue? Bat, bi, hiru, lau, goazen! Bat, bi, hiru, lau, goazen! Goazen! Unaxek bere burua mailerekin kantatzen ikusi du, eta horrek bere taldekide hoiekin zuen haserre hori leuntzen lagundu dio. Baina izue, amorrua ez da nola nahikoa izan, Ez dute zer inoiz, ez dute zer inoiz zuri esateko. Euskadin rock'n'rollak ez du dirurik emanen. Ertzainaken lehenengo diskoan eta Ertzainak jarraitu duten zaleen memorian txertatuta gelditu den esaldi horietako bat. Beste hori beste ereserki askoren artean, disko honetan zegoen Ertzainaken lehen da bizikoan. 84an kaleratu zuten eta 80ko hamarkadan hain ezagun egin zen Euskal Rock erradikala ulertzeko ezinbesteko disko eta taldea. Ertzainak taldean abesten ezagutu genuen, baina gaur egun bakarkako bideari ekinda dago Gari. Bere izan zen taldeko bigarren abeslaria. Baina abesti honetan, ta zer ez da berdin abesti honetan, ez dugu bera bakarrik entzuten. Garai hartan, Ruper Ordorikak ere kolaboratu zuen abesti honetan. Duela ez asko, Ertzainak taldeak 25 urte bete zituen, eta hori ospatzeko Bilboko Kafe Antzokian oso kontzertu bereziak eman zituzten. Eszenatoki gainean Gari eta Josu Zabala zeuden, eta publikoan urte askotan bildu dituzten zale amorratuak. Haze bolada txarra bizitzen ari den garazi, ez bada luken bere aita, baina beti burua usteekin. Eskerrak bere lagunak hor dituen eta sekulako festa egin dioten, ikusi. Gozatu dugune, sufritu dugune, lortu dugun guzti, borrokatu dugune, gure peia portue, bide mobide paseu ondore, galdu dugune, irabazi dugune, gorde dugu zen sekretue, galdako zantixe zure bihotza portue, gabaren ostean datorren egune, gozatu dugune, sufritu dugune, lortu dugun guzti, borrokatu dugune, gure peia portue, bide mobide paseu ondore. Adiskidetasuna eta musika elkartzen direnean ze gauza politak ateratzen diren. Ba momentu magiko horri aste honetan soinu banda Gatibuk jarri dio. Gatibu taldea, talde gernikarrau nork ez du ezagutzen, goazenen oso ezagunak eta Euskal Herrian ere milaka zale dituzte. Aste honetan entzun dugun abestia Euritan dantzan diskoan sartu zuten. 2014an egin zuten diskoa da hori, eta pentsa urte hartako Durangoko azokan ia gehien saldu zen diskoetako bat izan zen. Aste honetan goazenen zer da abestia entzun dugu eta Gatiburen ibilbidean egin zuten lehen blues kantua dela eurek beraiek esandako kontua da. Aimar Erejitak gainera blues sentimentu zaurituaren esentzia kantu honetan dagoela ere esan zuen. Ze plazerra horrelako bi talde aste honetan goazenen ikusi eta entzutea. Ertzainak eta Gatibu izan ditugu. Eta hauxe izan da aste honetako guztia, bideo gehiago goazenen aplikazioan eta YouTubeen topatuko dituzue. Ni datorren astean bueltatuko naiz da, jo! Gaztea.